itxan zeko. Itzeko palankai. Ez, honek ez. Bueno, lista. Egun ondan hoi, eskarrik asko, etortzeatik. Urtero bezala, hemen geha errenta eta ondaren zergako kanpainan aurkezpenean. Nerekin, aurreko urtetan bezalaxe, nere ezkerretan Yolanda Dominguez, kuota zerga kudeaketako zuzendari orde nagusile, eta nire eskubita Jokin Perona Ogasuneko zuzendaria. Hiruron artean, jungo gea aurtengo errenta eta ondare zergan kanpainan berezitasunak, fetxak eta aurreikuspenak aurkezten. Beraz, ongi torri eta eskarrik asko danoi. Eta lehenik eta behin, urtero bezala baita ere, fetxakin hasiko gea. Atzien ikusi lekezuen bezala, lehenengo fetxa apirilak bat jartzen du, gaur alegile, eta gaur, goizeko 7:00 aurrea ikusgai daude autolikidazio proposamenak. Eta etzi, asteazkenien, hau da apirilak 3, hasiko gea lehenengo autolikidazio proposamenak bialtzen. Apirilak 8, hau da gaur 8, autolikidazio proposamenak onartzie posible izangoa, astelenien. Apirilak 12, aste hortako ostiralien, errenta mekanizaturako hitzordue hartzeko aukera izangoa. Eta apirilak 15, mekanizatu eta internet bidezko onartzeko epien irekiera izangoa, bulegotan martxan hasiez. Beraz, ikusi lekezuen bezala, urrengo astetan, asteleenetan, ja dauzkeu hasierak eta urrengo ituek. 17 berriz, proposamena jaso, baina ados ez daudenak hitzordue hartzeko epie irekikoa, eta azkenik esan, kanpaina irikita eukiko duela uztailean 1 arte. Beraz, hauek izango lizke, aurtengo, errenta eta ondare zergan kanpainako fetxak, egutegileek eta egunek. Ohiko edan bezala, eta aurtene herritarrei eskerrak eman. Eskerrak eman, ze ekarpen hauei esker, gai izango gea berrize, gure ongizate maila sostengatzen deben zerbitzu publikoek eustie, zerbitzu publikoek finantziatzia. Eta eskerrak eman baitare, Ogasuneko langilei, behaien lanai esker baitare, saiauko gehalako herritarrai errazten, urteroko kanpaina, urteroko bete behar hauen betetze eta aldan errezena eitia. Nik 3 gauzataz hitzein nahiko nuke, alde batetiken, kanpainan ezaugarri batzuk eta ja ikusi ditugu fetxa batzuk. Gero hitzein nahi nuke baitare euskeran inguruan. Dakizuen bezala aurreko urtiene hitzein genduen eta erronka bat badauke hor. 2022. Urtea behira, euskeraz danok herritarrak animatzeko, herritarrak hasteko, gure errentako kanpainako eta orokorrien gure egunerokotasuneko gestioek egiten. Eta azkenik, errepaso bat eingoet urte hontako berrikuntzan inguruen. Beraz, fetxak ikusita, berrize, ohiko edan bezala, nahi nukena da aurtengo kanpainan lelue izangoa zure ekarpena guztion onura, eta dakizuen bezala beti esan ohi dugu. Guk legealdia hasieratik apustu egin genduen ekonomi bezala bidie, bai gure ongizate mailai eusteko eta orokorrien zerbitzu publikoek finantziatzeko. Bide hontatik,
eta ikusiko duzuen bezala ekonomiei esker, azkenengo urtetan eta 2018ko kanpainare hala izangoa, zifra onak espero ditugu. Gure aurreikuspenak behintzat, hala die. Eta zifra horiek medio, lortuko deu gure ongizate maila horrei eustie. Gipuzkoar danon ongizate mailai eustie. Baina baita ere, zifra hauekin eta ekonomien bizi 2018 bizi izan duen ekonomien egoera on horri esker, saiau geana da eta egin deuna da alde batetik urteroko gastuei aurrein, baina baita ere etorkizunea beira apustu batzuk egin. Ze inbertsio batzuk beharrezko edie etorkizunea beira, eta hori gure etorkizuna eraiki zen programan barruen suertatu deu, eta nik uste dut apustu oso interesgarriek egin ditugula etorkizuna beira. Eta azkenik, baino gehiotan esan deun bezala, aprobetxatu behar deu ekonomien ziklo hau, izan deun ziklo positibo hau, finantzieroki indartzeko. Hemen jarraitu deu zorra jaisten, eta 2019 jarraituko deu zorra jaisten. Guztira, gustauko liuke 240 milioi inguruko zifra baten bukatzia. Hori pixkat, kontutan hartuko bagendu legealdi hasiera, izango litzateke 120 milioiko jetxira bat gutxo gara bera. Beraz, egin berduna da, egunerokotasuneko gastuek, egunerokotasunako beharrai aurrein, egin berduna da baita ere, eta hala egin deu, etorkizuna behira apustu batzuk egin, apustu batzutan inbertiu, etorkizuna eraikiz bidetik, eta azkenik finantzieroki indartu. Bai gure eskumenak eta bai instituzionalki indartsu izateko. Esan dizuet, bigarren puntu bezala euskeran inguruen pare bat hitz egin nahi nitula, eta azkenengo urtetan erronka batei jarraitzen dio, eta da gure gizartia, gipuzkoarrak, animatzia, gurekin dituen erlazioek euskeraz izateko. Ze guk itez badeu, inok ez du egingo. 2017ko urtien, 34.000 personatik gora izan zien gurekin euskeraz erlazionatzeko erabaki hartu zebenak. Zesanik ez dago, bai gure sistemak, bai gure personala eta teknikari danak oso ondo prestauta daudela euskeraz zerbitzu horiek emateko. Beraz, gustauko leuke 2022ko 100.000 personata iristia. Gutxi gora bera, 5.000, 6.000 persona gehitzen ditugu urtero euskeraz erlazionatzea. 5.000, 6.000 personak urtero hartzen dugu erabakile gurekin eta behan egunerokotasuneko erabakiletan, administrazioekin, euskeraz egin nahi dula. Eta guk nahi deuna da jendie animatzien. Beraz, gurekin, gure gonbitie, bai errenta itorpenien eta bai orokorrien ogasunekin dauzkeben erlazio eta harremanetan euskeraz egiteko. Gainea, hori da gauza bat, herritarrabeak, gipuzkoarrabeak oso ondo kalifikatzen debena. Gure asebetetze mailako enkuestatan 9,24ko nota edo 9,24ko kalifikazio jartzen diobe gure gaitasun horri euskeraz atentzio eta zerbizio horiek emateko. Beraz, egin behar dauna da lantzen jarraitu. Gu gure aldetik apustu egin da dago eta gu prestauta gaude. Oain behar dauna da danok, herritar danok, pausu hori ematia. Esaten gendun bezala, guk egitez badeu, inok ez dulako ingo. Eta ja hirugarrenik, aurtengo errenta kanpainan berritasun batzuk aipatu nahi nituzke. Berritasunak dira, alde batetik, deflaktazio izango dugu. KPIko igoeran arabera, egokitu egingo ditugu, bai gure tablak, bai gure tarifak. Beraz, deflaktazio izango dugu 2018ko errenta kanpainan. Bestaldetik, amatasuna eta aitatasuna salbuetzita izango ditugu baita ere 2019tik aurrea. Gazteen alokairun inguruene erabaki bat hartu gendun, garrantzitsua,
kenkarile handitzeko 30 urte baino gutxillo dituztenantzako. 125-etik 130 igotzen dugu kenkari hori, eta muga 2.000 eurotik 2.200 euroa handitzen dugu. Eta azkenik, baina baita ere oso garrantzitsua, kenkari berri bat sartu dugu potentzial handiko entitateetan finantziatzeko. Hau da, inbersorentzako. Persona fisikuek erabaki bat hartzen debenien enpresa txikitan inbertitzeko, eta enpresa horiek potentzial handiko enpresak dienien, guk onartu, rekonozimentu bat egiten diogu, behaien inbertsio horregatik. Esan baita ere, telefono berri bat izango deula. Hemendik aurrea, 944-11-30-00 izango deu Ogasuneko telefonua. Dakizuen bezala, oain arte, 2001 urtetik, 902 bat geukendun. Eta, pixkanaka teknologiek eta sistemak gaitasunak eman dituen bezala, posible izan deu 904 batea jistia. Lehene kosto txikile zeuken, ze bukaeran guretzako ez gendun nahi kosto handi bat izatie, baina bai ahalbidetzen zigun teknologikoki gaitasuna izatie momentu hauetan eta kanpainan zier izaten ditugun milaka eta milaka dei horiek gestionatzeko. Gero, Jolandak berri emango digu, zenbat dei izaten ditugun eta zein gutxi galtzen ditugun. Hori, oain arte posible izan bakarrik 902 horrekin, baina hemendik aurrea posible izango baita ere 943 hontan. Eta orokorrien esan, kanpainan salduen inguruen, zenbaki nagusiei helduz eta egin ditugun aurreikuspenan arabera, Gipuzkoako Ogasunek 275 milioi euro itzultzia aurreikusten deula, eta 256 milioi euro jasotzia. Honek esan nahi du, kanpainan saldue 8,5 milioi euro negatibo izatie aurreikusten deula. Pasadan urteko emaitza 13,3 milioitan hobetuz. Hobekuntza hau, gure lurraldeko ekonomiek bizidun une honan adierazle da. 2018 urte oso ona izan da, hala adierazi digute adierazle guztiek, salmentatan kontuen izan behar deu, hazkunde oso handiek izan ditula, ja 2 urte da mazkiu hile 7% igotzen, enpleguene oso zifra honak izan ditugu, eta baitare soldatetan. Eta noski honek, hau da, ekonomia ondo baldima dijue, zergatan eragin positibo izaten du, eta horregatik, kanpainan balorazioe beraz, aurrekuspenen arabera oso positiboa da. Decía en euskera que según las previsiones realizadas en Hacienda, en esta campaña de la renta 2018 prevemos devolver 265 millones de euros, mientras que esperamos ingresar 256 millones. Esto da como resultado un saldo negativo de 8,5 millones de euros, mejorando la campaña anterior en 13,3 millones de euros. La mejora de este saldo, la mejora de las cifras de la campaña, es reflejo del fortalecimiento de la economía del territorio. 2018 fue un año muy bueno, según reflejan todos los indicadores. Hemos tenido incrementos de ventas, llevamos casi 2 años con más de un 7% de crecimiento. Llevamos también cifras muy buenas en cuanto al empleo, en cuanto a los salarios, y todo ello tiene su reflejo en la recaudación. Por tanto, siempre según las previsiones, la valoración de la campaña es muy positiva. Eta hemendik aurrea, zifrakin eta kanpainan berezitasunekin jarraitzeko, Joki Perona, Ogasuneko zuzendariei pasako diotitzen. Eskerrik asko, Javier. Egun ondenoi eta eskerrik asko gerturatu zarete guztioi. Nire aurkezpena bi zatitan egingo dut, aurreneko zati bat izango da aurkezpen modalitateen ingurun izango dut, eta bigarren zati baten errenta. Bai.
bai. Bueno, esaten nuen bezala, egun on denoi eta eskerrik asko gerturatzetikan. Nire aurkezpena bi zatitan hitz egingo dut, aurreneko zati bat errenta kanpainako aurkezpen modalitateen inguruan, eta bigarren zati baten ikusiko ditugu errenta kanpaina hontako datu esanguratsuenak. Aurreneko zati hortan, modalitateen inguruan, ongi dakizuenez, 3 modalitate desberdin daude, guk bidalitako proposamenak lehenengoa, errenta mekanizatua bigarrengoa, eta 3. interneten bidez zergabidea plataforman aurkezten diren aitorpenak. Proposamenen inguruan, esan behar duguna da, aurten 250.976 aitorpen bidaliko ditugula urrengo egunetan. Asteazkenen hasiko gea bialtzen. Bai esan behar dugu, serie historikoa ikusiko bagenu, 1989 urtetik hasita kopururik handiena aurtengo hau izaten ari da, baina baita ere aitortu behar dugu, kopuru handiena izan da ere, bazkenengo urtebetan ikusten ari garela muga ikuitzen ari garela nolait esateko. Hor badaude beti ere aitorpenetan guk daukagun informazio eta benetan aitortzaile berak aurkeztu behar duna, orduan muga hori ikusten dugu momentu hortan hor dagoela. Izan ere, gaur egunen aitortzaile guztien edo aitorpon guztien ehuneko 76 proposamenetan bidalita daukagulako. Beraz, hori da aurreneko mezu nagusiena. Gaurtik aurrera, diputatuak esan duen bezala ikusgai dituzte gure herritarrek benetan aitorpen hori, proposamen hori bidaliko diegun ala ez, eta esan dudan bezala asteazkenetik aurrera bidaltzen hasiko gara herritar guztiei beraien etxeetara aitorpen fisikoak. Hemen, esan behar, proposamen horietan ere bai, guk dugun informazioaren oinarrituta dagoela, baina baita ere badaudela hutsune batzuk benetan bete ditzaten gure aitortzaileek. Hots, lokalen alokairuen etekinak, etxe bizitza alokairuen etekinak, ohiko etxe bizitza izateagatik dagoen kenkaria, kuota sindikalaren kenkaria eta doaitzen kenkaria. Badaude 5 eremu aurre ikusita benetan aitortzaile behaiek aitorpena betetzeko eta onartzeko. Onartzeko aitorpena nan zenbakia eta errentan bidaltzen dugun errentan dagoen kodearekin nahikoa izango du. Egin dezake bai telefonoz edo bai internet bidez. Hemen bai nabarmendu nahiko genuke hutsune horien artean, gero eta dakizuen bezala eta iruzurraren aurkako batzar nagusitan adierazi genuen ondorioz, gero eta informazio gehiago daukagun nazioarteko hitzarmenen ondorioz. Hau da, 102 lurraldeekin nazioarte mailako akordioak dauzkagu eta informazioa iristen zaigu esparru desberdinetan. Aitortzaile berak eta herritarrak dira arduradun benetan guk bidaltzen ditugun aitorpenetan beraiek daukaten informazio guztia azaltzen dela. Hau da, gerta daiteke adibidez pentsio kasuetan informazio hori guri pixka bat beranduxago iritsi dakiguke eta aitorpenetan ez egon. Beraz, aitortzaile berak arduratu behar du ziurtatzeko pensio hori ez baldin balego, benetan aitorpen hori jeisteko, sartzeko eta komunikatzeko ogasunari. Beraz, hori kontutan eduki behar dugu danok. Nazioarteko pentsiota zein iz, bigarren arloa mekanizatua. Hau hemen gutxi gora bera aitorpen guztien uneko 20 egoten da, 74.000 aitorpen. Hau da, guk ogasun bezala 13 bulego irekitzen ditugu Gipuzkoan zehar, 121 langile, diputatuak aipatu duen bezala. Eta hemen hitzordua hartzeko epea hurrengo asteko ostiralean, hau da, apirilak 12an hasiko da, eta bulegoak irekiko ditugu apirilak 15ean. Hemendikan 15 egunetara. Baita ere, hitzordua eskatzeko aukera telefonoz edo web horriz egin daiteke. Hemen gerta daiteke proposamenak onartu nahi dituztenak eta benetan mekanizatuan aitorpen egin dezaketenak apirilan 17tik aurrera egin dezakete. Eta hirugarren arloa internet izango da. Hemen bai lehengo urtean aurrerapen garrantzitsu bat egin zen, plataforma teknologikoari dagokionez inbertsio handia egiten ari gera azpiegiturak hobetzeko,
eta bai ikusi dugu garapen ona arlo honetan. Benetan, saiatzen ari garena dela, ahalik eta erraztasun gehien bideratzen gure aitortzaileei, bai gu bidalita, bai errenta mekanizatuan, edo bai internet bidez, aitorpenak jetxi eta beraiek falta den informazio hori bete dezaten beraien kabuz, eta era erraz eta praktiko batean betebehar fiskalak betetzeko azpiegitura teknologiko hori oso garrantzitsua dela iruditzen zaigu. Hau da, daukagun hirugarrena eta benetan malgutasun handia daukala iruditzen zaigu. Modalitateak alde batera utzirik, datuekin sartuko naiz. Lehenik eta behin, aitorpen datuak. Modalitateen arabera aipatu dugun bezala, arlo hori garrantzitsuena bidaltzen ditugun proposamenak dira. Gura aurreikuspenak orotara 380.000 aitorpen edukitzea da, eta horietatik 46% gutxi gora bera izango dira herritarrei bidali dizkiegun proposamenen onarpenen ondorioz. Bigarren modalitatea mekanizatuarena 20% izango dugu gutxi gora bera, 74.000 aitorpenekin. Eta gero, zergabidean esparrutik beteko dira gainentzekoak. Hemen bai aipatu, lehen esan deguna, orain dela 2 urte arte esate genuen bai proposamenetan eta bai mekanizatuan guk jarritako baliabideen ondorioz, herritarren 10-8 gure babesa zeukatela, zergabidea proiektuaren ondorioz eta infrastrukturak teknologikoaren ondorioz, hor esfortzu handi bat egin ondoren eta inbertsio handi bat egin ondoren, baita ere albidatzen da beste bide eraginkor bat, bai aitortzaileei eta bai aholkularei, benetan era erraz batean gure langileek edukiko duten estruktura berdinetik, azpiegitura berdinetik aitorpenak egiteko. Eta horrek benetan homogeneidade bat ematen digu ikusteko baita ere barneko langileak eta kanpokoak plataforma berdina erabiliko degula aitorpenak egiteko. Hau benetan oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da. Emaitzen inguruan, esan dezakeguna da, 380.000 aitorpen egitetik 453.000 itzultzera izango direla, eta gainontzekoak ordaintzera, 127.000 gutxi gora bera. Hemen lehengo urtetik ikusita, 7.600 aitorpen gutxiago itzultzeko, eta 10.000 aitorpen gehiago ordaintzeko. Hori da, gutxi gora bera, gure aurreikuspenek esaten dutena. Ogasunak itzultzera dagokizkien aitorpenen inguruan, 7.600 gutxiago izango dira, 2,5 gutxiago, eta aitorpen bakoitzeko 27 euro gehiago izango dira. Orotara, 275 milioi euroko itzulpenak gauzatuko dira aurtengo errentan kanpainan. Honek esan nahi du, lehengo urtean baino, 1.000.000 euro gutxixeago. Ordaintzekoak diren aitorpenen inguruan berriz, osotasunetik 1 izango dira gutxi gora bera itzultzera ordaintzera tokatuko direnak, horietatik 127.000 aitorpen izango dira, lehengo urtean baino 10.275 aitorpen gehiago, 2,5 gehiago izango dira, eta kuotaren inguruan bataz beste 72 euro gutxiago ordaindu beharko dituzte aitortzaile hauek. Orotara, 256,5 milioi euro. Lehengo urtean, baino, 12,3 milioi euro gehiago izango dira. Aurreko biak batuta, saldoa, diputatuak aipamen bat egin du honen inguruan. Lehengo urtean, 21 milioi euro negatiboko saldoa geneukan, aurten, aurreikuspenen arabera, 8,5 milioi euroko saldo negatiboa edukiko genuke. Hau da, 13 milioi euroko hobekuntza gutxi gora bera. Eta, ikuspegi orokor bat edukitzearren, bai erakutsi nahi dizuegu azkenengo urte hauetan izaten ari den garapena. Diputatuak aipatu ditu hainbat datu bere hitzaldian, datu ekonomiko, garapenaren inguruan, kontutan hartuko behar dugu 2013an 13,9ko langabezi tasa zegoela Gipuzkoan, lehengo urteko datuak aintzat hartzen baldin baditugu 7,9an gaude, eta grafiko hontan isla daiteke benetan egoera ekonomiko horren egoera. 2013an 160 milioi euroko saldo negatiboa geneukan, eta aurtengo errenta kanpainan aurreikusten dena 8,5 izan daitekeela pentsatzen dugu. Hau da, 4 urteetan 152 milioi euroko garapena egonda.
eta benetan iruditzen zaigu hau nabarmentzeko gai bat dela. Eta besterik bare, diputatuari hitza emango diot, ondarearen gaineko zergaren inguruko datuak azaldu ditzan. Javier? Osondo, eskerrik asko. Ondarien gaineko zergan, kasu honetan esan, modalitate bakarra daukeula, aitorpeneako, hau da, internet bitartez egin behar dela, eta apirilean 15 hasi eta uztailen 1 amaituko dela kanpaina hori. Aitorpenak, kasu honetan, izango ditugu 7.000 eta 800 izango lizke aurrikuspena, eta bataz beste 8.192 euro izango lizke zergadun bakoitzeko. Guztira, 63,9 milioi euroko diru bilketa izanez. Hemen, dakizuen bezala, azkenengo 4 urte hauetan, erreforma bat egin dugu, aberastasuna eta fortuna handien zergatik ondaren zerga pasatu arte. Edo ondaren zergara bueltatu arte, lehen bezala. Eta aldaketa hau, edo erreforma hau, 2 kolpetan, 2 unetan egin dugu. Lehenengo, 2015ko bukaeran, gogoratzen bazeate, enpresan partaidetzak salbuetzita utzi ginen, eta tarifan igoera bat egin genuen. Eta bigarrengo fase hontan, edo bigarrengo golpe hontan, berriz tarifak igo ditugu, Araban pare jarrilez, eta ezkutu fiskala rekuperatu dugu. Beraz, aberastasuna eta fortuna handien zergatik, berriz ondaren zergara bueltatu gea, 3 lurraldetan praktikamente harmonizatutako ondaren zerga batean. Eta hemen, berriz pixkat azkenengo urteetako perspektiba hartzen badeu, ikusi leike zuen bezala, espero deu 63,9 milioitan, hau da, 64 milioitan bukatzia, eta benetan, aberastasuna eta fortuna handien zergako azkenengo urtetik, hala ere, 4,9 milioi, hau da, 5 milioi gehiago izango deu diru bilketa. Beraz, hemen pixkat, ondorio bezala edo galdera bezala sortzen dana, grafikoa ikusita da, merezi altzun. Merezi altzun ibilbide hori dana, eta merezi altzun sortu zen zarata eta inestabilidade hori. Como decía, en estos 4 años hemos realizado un viaje, es decir, hemos reformado, pasando de lo que era el impuesto de riqueza y grandes fortunas al impuesto de patrimonio. O dicho de otra forma, hemos vuelto al impuesto de patrimonio, un impuesto de patrimonio armonizado con los otros 2 territorios, y lo hemos hecho en 2 pasos. En un primer paso, a finales de 2015, empezamos por dejar exentas, volver a dejar exentas las participaciones empresariales, algo que para nosotros era una cuestión importante, sobre todo pensando en nuestro tejido, el tejido guipuzcoano, donde tenemos empresas pequeñas y medianas, en muchos casos, o en la mayoría de los casos, familiares, y nos parecía un aspecto crítico. Y por otra parte, en un segundo paso, hemos recuperado otra vez el escudo fiscal, pasando a una tarifa, incrementando la tarifa de una forma importante hasta adecuarlo a la par de Álava. Por tanto, si analizamos los 64 millones que esperamos tener en el 2018, veréis que hay una bajada del 2017 al 2018 debido principalmente al escudo fiscal, pero si observamos el último año que tuvimos con el impuesto de la riqueza y las grandes fortunas, pues verdaderamente nos posicionamos en 4,9 millones de euros más. Por tanto, analizando este gráfico y analizando la evolución, pues la pregunta que surge es, ¿mereció la pena? ¿Mereció la pena este viaje? ¿Mereció la pena el ruido? ¿Mereció la pena la inseguridad
y la inestabilidad que se generó. Bueno, en nuestro caso, desde luego hemos optado por un impuesto de patrimonio armonizado, un impuesto de patrimonio armonizado con los 3 territorios y cuidando la recaudación, cuidando la aportación, como bien se puede observar en la evolución de los últimos años. Tendremos prácticamente 5 millones de euros más que el último ejercicio del impuesto de fortuna y de grandes riquezas y fortuna. Hemendik aurrea eta pixkat langileen zerbitzu kartakin zentratzeko Yolanda Dominguez emango jot hitza. Egunon. Azkenik aurreko kanpainako emaitza batzuk esango ditut eta diputatuak komentatu duen bezala, hauek guztiak ogasuneko langileek egiten duten lan onari esker izan da. Zenbait aipatzeagatik aurreko urtean proposamenetan eta mekanizatuetan itzulketen batez besteko epea 1,33 egunekoa izan zen. Deiei dagokienez, eta komentatu duen bezala, 36.980 dei jaso genituen kanpainan zehar, konplejoagoak edo bidalitako proposamenak aldatzekoak, eta denak lehenengoan hartu ziren 50 izan ezik, hau da, egunean 688 dei jaso genitun, eta horietatik bat bakarrik galdu genuen. Errotaburura etorri zirenen artean, 4.989 zergadunen batez besteko itxaron denbora, minutu bat eta 43 segundukoa izan zen, eta kanpainan zehar idatziz 239 kontsulta jaso genitun, eta batez beste 6,1 egunetan erantzun genien. Eta, datu hauek guztiak eskuoragarri dakazute zerbitzuen kartan. Oso ondo, Yolanda, eskerrik asko. Bukatzeko, hasi gean bezala, eskerrak eman lehenengo Gipuzkoar danai, behaien ekarpenai esker gai izango galako gure ongizate mailei eusteko, eta eskerrak eman baitare langileei, eta nire gonbitie eskuartien daukezuen zerbitzu karta hau aztertzeko eta behiratzeko. Benetan, zerbitzu maila ikusgarria daukeulako. Eta gure erronka dalako zerbitzu maila hortan, punta-puntan, bai personatan eta bai teknologien jarraitzea, gure zergadunei, gure bezero dien gure zergadunei, zerbitzuik onena emateko, eta behaien bete beharrak betetzen laguntzeko. Eta bigarrengo puntu bezala nabarmendu berrize, pixkat legealdia hasieratik esan deuna, zein importante dan ekonomi indartsu bat izatie, zein importante dan ekonomi fuerte bat izatie, gure ongizate mailai eutzi nahi bai hau. Grafikoen ikusi dezue, azkenengo urtetan ikusi dezue, ekonomia ondo baldin badijue, dirubilketa ondo dijue, eta dirubilketa ondo baldin badijue gure ongizate maila ondo jungoa. Baina bat beste gabe ez da posible izango. Beraz, gure ustez, ekonomiaren aldeko apustu hori, gure enpresa txiki erdi Gipuzkoan daukun sare hau indartzen jarraitu behar dugu, eta apustu behar dugu etorkizuna behirare indartsu izateko. Ze hori izangoa, gure ongizate mailei eusteko bide bakarra. Eta besteik gabe, hemendik aurrea, zuen galdera, duda edo zein azalpenentzako zuen esku. Bai, egunon. Esan duzu oso Kretzpano kanpaina honen bukaeran 240 milioitan geratuko dela zorra. Eta 100 gora errekuperatuko dela. Zenbateko zen datu horrek ies egin dit, favorez? Bai, legealdi hasieran geuken duen 562 milioi euroko zorra. Eta baina espero deu, 2019an espero deu 240 milioi, igual zerbait gutxillo, baina 240 milioitan bukatzia. Honek esan nahi du, legealdi osuen 120 zerbait milioi jetxi ditugula. Guretzako oso importantie da, hau da, gaur eguneko egoera hontan, zor publikoa, nik uste dut gizarte garatu orokorrien eta Europan
arazo bat izan leikela etorkizuna beira, eta oso importantia dela zor hori geisten jutia, haizi aldatzen danien, edo ziklue bukatzen danien, gaitasuna izateko, eta erramintak izateko, gure ongizaten maila horrei defendatzeko eta eusteko. Sí, ¿podrías comentar en castellano lo que son las cifras de la campaña y las fechas también, de la correlación de fechas? Sí. Bueno, pues en cuanto a las fechas, ya hoy, día 1 de abril, desde las 7 de la mañana, están disponibles las propuestas de autoliquidación. Y a partir del miércoles empezaremos al envío de dichas propuestas de autoliquidación. A partir de ahí, el lunes que viene, 8 de abril, será posible aceptar estas propuestas de autoliquidación. El viernes 12 de abril se podrá ya coger cita para la renta mecanizada. El lunes 15 de abril pondremos en funcionamiento todas las oficinas para ya abriendo las opciones tanto de mecanizada como de Internet. El día 17 de abril, miércoles, se podrá coger cita todos aquellos que no estén de acuerdo con la propuesta de autoliquidación que hemos enviado. Y por último, la campaña estará abierta hasta el 1 de julio. Que también coincide en lunes. Y en lo demás, en cuanto a las previsiones de la campaña, bueno, pues esperamos en esta campaña de renta del 2018 devolver 265 millones de euros, mientras que esperamos ingresar 256. Esto nos da un saldo negativo de 8,5 millones, mejorando a la de la campaña anterior en 13,3 millones. Históricamente la campaña siempre es negativa, pero como hemos podido observar en la evolución de las campañas de renta que tienen en pantalla, pasamos de una cifra negativa de casi 161 millones de euros a devolver en el año 2013 a la cifra que prevemos tener con la campaña del 2018 de 8,5 millones. Fruto todo ello de la situación de la economía, de cómo se ha ido fortaleciendo la economía, que es un poco la apuesta que hemos insistido año tras año de la importancia de una economía fuerte, de la importancia de una economía que, tanto por la evolución de las empresas como a través del empleo de calidad, seremos capaces de sostener los servicios públicos sobre los cuales se asienta nuestro bienestar social. Sí. O nahi bak iten dieta? Hemen zarteta? Nahi bak? Bueno, como decíamos, este año se van a presentar, estimamos que se van a presentar 380.000 declaraciones, de las cuales el 56% estimamos que sean aceptadas aquellas propuestas de autoliquidación que hemos remitido a los contribuyentes a sus hogares, el restante 20% a través de la renta mecanizada, que se van a tramitar a través de las 13 oficinas y las 125 personas que hemos puesto a disposición de todos los ciudadanos y ciudadanas, y las restantes declaraciones, y hemos insistido mucho en este tema porque es un tema novedoso desde el año pasado, a través de Internet, de la plataforma Zergavidea, en el que, en nuestra opinión, se dan facilidades para el cumplimiento voluntario, para el cumplimiento de las obligaciones fiscales de la manera más fácil y sencilla, ¿vale? En ese sentido también destacar que puede haber propuestas de autoliquidación que hayamos recibido a los contribuyentes en el que quieran incorporar algún elemento adicional, como he mencionado anteriormente, el tema de las pensiones, por ejemplo, que vengan a nivel internacional de otros países y que realmente pueden descargar la declaración, pueden incorporar esos datos y realmente enviarnos a través de la plataforma Zergavidea. Esos son los datos macro, ¿vale? 2.600 declaraciones más que el año pasado.
Y luego, en cuanto a modales diferentes a ingresar y a devolver, bueno, pues 2/3 más o menos son a ingresar, 1/3 a devolver, y sí remarcar que aquellas que son a devolver se reducen en unas 7.600 y aquellas que resultan a pagar aumentan en unas 10.000, en un cómputo global de 2.600 declaraciones más respecto al ejercicio anterior. ¿Suficiente? ¿No? De media se devuelve 1.047 euros, 27 euros más que el año pasado, y de media se paga 72 euros menos que el año pasado, 2.020 euros. Beste galderei? Oso ondo, eskerrik asko danoi eta egun ona izan dezuela.